semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Cristo erruki, Cristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoi, jainko errukitsua guztiduna, lur honetako ekintzek ez gaitzatela lotu zure semearen bidera goazenok, eta jainko jakinduriaren erakuspenek eraman gaitzatela zure semearekin bat egitera, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko darrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Baruk profetaren liburutik. Jerusalem, erantzi doru eta atsekabetako sonikoa. Jantzi betiko jainkoaren aintzaren ederra. Bildu zure gorputza, jainkoak ematen dizun zuzentasunaren soin gainekoz. Eta ezari buruan beti ereko aintzazko korria. Agartuko gainie jainkoak zure biztira zerupean bizi diren guztiei. Jainkoak izen hau emango dizu behin betirako, bakea zuzentasunean, ospea jainko zaletasunean. Jeiki zaitez Jerusalem, igo gainera, begira sortadela eta ikus zure semeak. Sortadetik sartadeaino, santua egintzak bilduak, eta posturik jakoikoa haietaz gogoratu delako. Oinez atera ziren etxaiak eraman da, baina jainkoak aintzatan ekartzen dizkizu. Errege urdia bezala, jainkoak erabaki du, mendi goi guztiak eta muinoak makurtzea, zuro umeak betetzea, lurra berdintzera ino. Israel lasai etor dadin, jangoikoaren aintzak zuzendurik. Basoei eta usarioneko zuaitzei, Israeli itzala emateko agindu die. Pozetan, eramango baitu jangoikoak Israel, bere aintzaren argiz, berez zintzotasunez eta errukiz. Jauna, esana. Jauna, dutartzai. Kristau maitasun ondiz maite zaituzeran, eta hau da
nere otoitza, gero eta haundiago izan dadila zuen maitasun elkartea, ezagutze sakon eta erabateko zentzunean, onena aukera dezazuen. Horrela, garbi-garbi eta esantizunik gabe iritsiko zerate Kristoren egunera, zintzotasun emaitzez beterik, Kristo Jesusen bitartez, jainkoaren aintza eta gure eskenerako. Jauna, esana. Aleluia! Esa parte espiritual perdura, no muere,
y eso es una realidad, vamos a decir, más bien de orden filosófico. Pero Jesús, además, ha querido hablarnos de lo que decimos en el credo, la resurrección de los muertos. No sabemos cuándo, no sabemos cómo, pero lo creemos porque nos lo ha dicho Jesús, resucitaremos. Y por eso es, vamos a decir, ahí está el sentido grande de descansar el cuerpo, las cenizas en este caso, esperando esa resurrección final. Precisamente la palabra cementerio viene del griego koimeterion y significa dormitorio, porque la fe cristiana es que vamos todos a resucitar, porque nos lo ha dicho Jesús. No sabemos, como decía, ni cuándo ni cómo, pero creemos, porque tenemos confianza en Jesús, en esa resurrección. Y Antonio estará esperando esa resurrección aquí, en Arrarás, en su pueblo natal. Termino solamente con una pequeña consideración. En el Adviento, digamos, hay dos figuras fundamentales que nos aparecen en el Evangelio. La más importante, y que es no solo en el Adviento, sino en todos los tiempos litúrgicos, en todas las realidades de la vida, es la Virgen María, la Madre de Jesús, que es siempre el modelo perfecto para los cristianos, en todo, pero de una forma muy especial y muy entrañable en el Adviento, porque ella tuvo en su vientre a Jesús. Ella esperó con una ilusión grandísima cuando iba a ver la cara, cuando iba a llegar, con esa alegría, esa ilusión, esa esperanza, que es lo que nosotros tenemos que tratar de imitar en este tiempo de Adviento. Y la otra gran figura es el protagonista de este Evangelio de hoy, de este segundo domingo de Adviento, que es Juan el Bautista, el primo de Jesús, que estaba en el desierto, un hombre ascético, un hombre auténtico, un hombre que amaba la verdad, un hombre profético, tanto con las dos características de los profetas, anunciaba la venida de Jesús ya inminente, porque ya estaba ahí, y también denunciaba las injusticias, los vicios de la época. Él nos ha invitado hoy a preparar nuestros caminos al Señor. Ushidajo batalla zeliak, eskatzen diguna, prestatzeko bidea jaunari, gure gara datorrenari, bere maitasuna, bere argia, bere berotasuna, bere bakea, bere justizia, guri ekartzea. Sinisten dut jangoiko eta augusti dut, zeru lurren egilea. Sinisten dut are seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaiotzena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta ubiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, abendualdi honetan, gure jaunaren gertua, gertutasuna eta bere maitasuna sentiritzagun gertutik. Eskadeza jogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoen alde, gaurko bezar, santuan bereziki Antonio zenaren alde, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan,
Eska dezaiogun jaunari. Senideo, egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Bigundu zaitzatela jauna, gure otoiz eta eskaintza apalauek, eta gure merezimendurik ezin aipatu degun ezkero, zure errukiak lagun dezaigula Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ireko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera baina palik etorri zen gizon egina, zure betidaniko asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da, aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten degun saria. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Ezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santu da, santu, santu da zera, jangoi. Santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola,
zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta piztu zera. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak bereziki Antonio, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztio betiko bizitza eritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagon, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Apostoluei pakea uzten dizuen bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskutik eman gabe emaiozue pakea. Oh,
hemen jangoikoaren bindotsa ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuz bat eta sendatuko naiz. Eta parrokiaren izenean da familiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorrezeraten guztioi Antoniori azken agurra egitera, jangoikoari bere harinaren alde erregutzera eta familiari une hauetan laguntzera. Muchas gracias, en nombre de la familia, en nombre de la parroquia, a todos los que habéis venido a despedir aquí en su pueblo natal Antonio, a acompañar a la familia en estos momentos y a rezar a Dios por el descanso de su alma. El miércoles habrá misa, Día de la Virgen, como siempre, 12:30, en Erbiti. Daremos en Erbiti la misa del Día de la Virgen. Luego, el domingo que viene, en Oroquieta, como toca siempre, a las 12:30 también. Eta, oain, bukatu horretik, erresponsoa errezatuko dugu. Beti, betiko, santuaren sakramentu utzi digu bideko janari. Egizu Antonio gure anaia
janari honen bidez, Kristoren betiereko maila iritsi dadila Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Egizu zuzu.